Zenbat titular gaur ere, ez da ekinen? Ba, mordo bat, baina bat nagusiena. Nahi duzuna, baina eman boto zentzuduna. Azelelo polita, horrez gain, Palestina, Alexia Putellas, Milei, Meloni... Ene. Eta pantailak? Euskaraz. Beti, kolpez kolpe. Alex Aguinalde, Gabon. Gabon. Pantailak euskaraz, ongi etorri. Eskerrik asko. Lehenik eta behin, hasteko eta zuzenan joteko, Europan haizeak beltz xamar datorzkigu. Gidoia aldatzeko aukera ikusten diozu Europari? Bueno, lehenengo etxean saiatu beharko gera gidoia aldatzen, ezta, ez? Noski Europan ere saiatu beharko gerala, baina nik uste dut hain zuzen ere azken kanpaina honen bitartez, aldatu gidoia euskararen alde kanpainaren bitartez, horretan jarri nahi izan dugu fokoa, ez? Bertako erakundek dituzten erantzunkizunetan, ez? Bertako erakundek dituzten erantzunkizunak. Asko dira erantzunkizunak eta pausuak nola esango zenuke orain nola dagoela egoera erantzunkizun horietan aurrera egiteko? Bueno, egia da lan asko dutela egiteko euskara ardatz izango duten politikak martxan jarri arte, ez? Baina bide horretan azken aldian aurrera pauso txiki batzuk bai izan ditugula. Esate baterako, Primeran eta Makusi plataformen sorrera, aurrera pauso handia izan da, ez? Jadanik badaude euskerazko plataformak bai nagusientzat, bai gaztetxoentzat, eta hori, guretzako garaipen txiki bat izan da, EITBek sortutako zerbait izan da, eta orduan, EITB mugitu arazi dugu norabide horretan, egia da gero, telebista linealean hobetzeko asko daukala, ez? Baina, plataformei dagokionez edo streaming plataformei dagokionez, da hor, aurrera pauso nabaria egon da. Eta gero Jaurlaritzaren aldetik, egia da azken urtetan, behaien politikak ez direla inondik inora egon bideratuta euskerazko ikus-entzunezkoen alde, baina aurten berri on txiki bat bai izan dugu, eta hori izan da euskerazko ekoizpenerako diru laguntzak hirukoiztu egin dituztela. Izan ere orain diozula, euskarazko ekoizpenak ez dira handiak edo ez dira asko izan azken urteotan, orain akaso ikusten dira onddo txiki batzuk. Ze beti esan dugu, zenbat artista, zenbat jende baliogarri daukagun herri honetan, eta zenbat ekoizpen egin daitezken, baina dirurik ia inoiz ez, orduan hor ale batzuk ikusten hasi dira. Bai, oraindik ikusteko dago, ez? Asko hitz egiten da euskal zinemaren loraldiaz, eta Euskal Herrian egindako zinema agian bai areagotu da edo arrakasta gehiago izan du azken urtetan, baina euskal zinema guretzat euskerazkoa da, euskal literatura euskerazkoa den bezala, ez? Eta euskal zinemari dagokionez, datuak demoledoreak dira, 2023 guztian euskerazko fikziozko filme bakarra estreinatu zen zinemetan, Irati, Kriston filma, noski, baina Kriston apustu egin behar izan zuten hor zuzendariak eta delantalde osoak erronka ekonomiko erraldoi horri erantzuna ahal izateko eta zorionez arrakastaz egin ahal izan dute. Baina fikziozko filme bat eta 3 dokumental, Iratxe Fresnegarena, Fermin Muguruzarena eta Josu Martinezena estreinatu ziren, 23an,
700 filmen artean, ez? Orduan, fikzioa bakarra eta dokumentalak 3 orduan. Hori alda euskal zinemaren loraldia, argi dago ez. Kontua da, orain arte azken urteetan, eta gainera azken 4 urteetan izoztuta zeuden ekoizpenera bideratutako diru laguntzak Eusko Jaurlaritzan, eta oso diru kopuru txikia bideratzeaz gain, 2,5 milioi urtean, horren 130 eta 180 artean gaztelerazko ekoizpenetara bideratua zegoen, ez dagoelako diru laguntza horietan, ez zegoelako kuotarik euskerazko proiektuentzat. Euskera baloratzen zen, ia meritu bezala edo, baina ez zegoen kuotarik euskerazko proiektuentzat. Aurten lortu dugu, guk Ibaia Euskal Ekoizle Burujabeen elkarteak iaz agerraldi bat egin zuen Eusko Legebiltzarrean, eta nik usteet hor bota zituzten datuek lotxago herritu egin zituztela gobernukideak, eta orduan horrek asko lagundu du aurten aldaketa etorri dadin, ez? Aurten 2,5 milioi beharrean 7,5 milioi izango dira ekoizpenera, zinema ekoizpenera, ikusentzunezkoen ekoizpenera bideratutako diru laguntzak, eta gainera horietatikan 4,5 milioi baino gehiago derrigor euskerazko proiektuentzat gordeta egongo dira. Tartean 2 milioi euro euskerazko telesaiak sortzeko, eta beste diru laguntza esparru guztietan ere, gutxi gora bera, erdia gutxienez bermatuta egongo da euskerazko proiektuentzat. Orduan, aurrera pauso oso handia da, eta espero dugu honek bai, errestuko diela hain maila altua duten euskal profesionalei, datozen urteetan euskerazko zinema egiteko aukera hori. Batzutan ematen du atzera begira jartzen garenean, ez da gehin nire kasuan, akasoa gu gazte gilenean ez da esaten duguna, baina ez dago sentsazio bat leheno akaso euskal ekoizpen gehiago egiten zirela ikuste genituela, aukera gehiago genula, edo txikitako oroitzapenak akaso, baina nola da posible urten poderioz nun suposatzen nahi dugun euskeraren eta hizkuntza ofizialtasunaren bidea aurrerago joango litzatekeela gero eta gutxiagotea. Leheno ekoizpen gehiago ziren eta urkizu izan genuen orain dela gutxi hemen EITB-en inguruko liburua egin duela hizkuntzaren inguruan oinarrituta eta badira hausnartzeko gauzak. Bai, hor egia esan, ulergaitza dirudien arren, euskal erakundek kontrako norabidea indutez, ikusentzunezkoak gure bizitzetan geroz eta pixu handiagoa hartzen joan diren heinean, Eusko Jaurlaritzak euskerazko ikusentzunezkoetara bideratutako politikak eta aurrekontuak eta baliabideak gutxitu egin dira. Erabat ulergaitza da, baina horrela gertatu da eta esate baterako euskerazko bikoizketaren krisi larria, ez? 1981ean iaia 1.600 ordu bikoizten ziren ETBek edukiak, nazioarteko edukiak euskeraz emateko, 1.600, eta 2022an 120 ordu eskasetan zegoen kopuru hori, ez? Pentsa, zehetxiera, ez? Orain egia da pixka bat igo dutela hori, bikoizketa orduen kopurua eta batez ere primeranerako edukiak bikoizteko eta baina ez dute euskal ekoizpenik ez dago ETB baten fikziozkoa, ez daude euskal telesaiak, ez daude euskal filmak eta ETB baten, salbu nera bentzat, aurrentzat dauden goazen eta irabazi arte, hori ere arreztagutu behar zaie dakaten arrakasta, eta horiek proiektu oso garrantzitsuak dira gazten eta nerabeen hizkuntza ohituretan eragiteko, baina helduentzako fikziorik ez dago, azken hamarkadan, Goenkale desagertu zenetik, esan daiteke. Errepikatzen ari dira orain, kontu. Euskal ekoizpen berririk ez dago, ez, ETB baten, eta bai hori, atzera pausua egin dugula, aurrera pausua egin, baino gidoia aldatu, gidoiak aurrera egiteko ari garela, Gasteizen. Ikusi dugu orantxe pantailak euskaraz, elkarretaratzea handia, jende ugari, sinatzaile ugari, ze ongi dagoen ere noizean behin elkartzea eta ikustea badalan nukleo bat, anitza eta gogotsu. Bai, aldatu gidoia kanpaina esan, eragile ezberdinen artean abiatutako kanpaina da, esan bezala hori fokua hemen jartzeko beharra ikusten zuten hainbat eragilek, ez? Pantailak euskerazetik asko ibiltzen gara, nazioarteko streaming plataformak, Europako legeria, Espainiako legeria, eta horietan intzitzen dugu asko, ez? Eta hainbat eragilek uste zuten Jaurlaritzari eta ETB-ri zuzenean eskakizunak egiteko kanpaina propio bat beharrezkoa zela, eta pantailak euskerazetik noski ongi iruditu eta ongi iruditu zitzaigun, bestu genuen eta horren partaide izan gera.
Kualitatiboki nik usteet oso kanpaina txukuna izan dela, 30 eragile baino gehiagoren babesa jaso du, euskalgintza guztia, hezkuntza mugimendua, ikastolak, sortzen, eskola publikoak, eta beste hainbat eragile txiki ere egon dira babesle bezala. Kriston kanpaina txukuna eginda komunikatiboki, gero zalantza hori, jendea mobilizatzeko gaitasuna euskerazko ikusentzunezkoen alde, zenbatekoa dagoen edo jendea zenbat mugiarazten duen horrelako gai batek, ez? Orduan agian Gasteizeko mobilizazioan jende gehiago espero genuen batzuk, o beste batzuk berriz iruditu zaie oso arrakastatxoa izan dela, ze inoiz ez da egin euskerazko ikusentzunezkoen alde mobilizaziorik, o mobilizazio handirik, egin izan dira ekimen txikiak, egin izan dira kontzentrazioak, baina horrelako mobilizazio nazional mailako mobilizazio bat hainbat eragileren babesarekin lehenengo aldia zen. Orduan egin ahal izatea hori aurrera pausotzat eta arrakastatzat hartzen dugu, baina esandakoa. Kualitatiboki oso baloraziona, kanpaina oso nahizen da, komunikatiboki atxikimendu asko jaso ditu, orain balorazio formala edo ofiziala itea falta zaigu ez, eragile guztien artean, baina nik uste, aurrera begira izan dela ariketa interesgarria eta aurrera begira ere izango duena bere jarraipena. Izango du zalantzarik gabe, eta hori alde batetara utziz eta urteak eman duena ikusiz, alde positiboak beti esaten dugu, ez da? Beti alde negatiboak badakigu zeintzu diran, tamalez asko direlako eta beste horretarako zaudetelako lanean eta eskertzen delako, baina alde positiborik ere bada aurrera biderik esan duzu hasieran plataformak eta badirela bidean, baina bada, ez da? Agian Gasteizen ikusi genuen irudia, gehiago gutxiago irudio bat ikusi genuen, ez dela gutxi Euskal Herrian. Alde positiboa gehiago. Orokorrean, pantaietan, ikusentzunezkoetan, eskerari dagokionez. Leheno aipatu ditudan, aurtengo aurrera pauso nagusiak hori dira ez, Makusiren sorrera, primeran iaz sortu zen, orain Makusi sortu da, euskerazko ekoizpenelako diru laguntzak handitu dira, eta gero gu gabiltza elkarlanean hainbat streaming plataformarekin, eta momentuz ezin dugu ezer esan, baina badakigu aurten egongo direla gutxienez bi streaming plataformetan egongo dira gurekin eramaten ari diren lankietzari esker euskerazko eduki kopuru majoak txertatuko dituztela. Eta, hori aurrera pauso polita izango da, baina, ez da, beti egia esan urteak daramazkigu agintariei haien ardura bete ditzatela eskatzen, ikusi dugu, ez dutela, ez dela haien lehentasuna, eta orduan gu zuzenean hasi gera haiekin hizketan, haiekin bilerak izaten, eta erantzuna harrigarriki positiboa izan da, eta gutxienez bi streaming plataformarekin elkarlanean gabiltza, pentsa ezina dirudi, ez, kultura elkarte bat, edo, ekimen bat, mugimendu bat, horretara iristea, baina horrela da. Beraiek euskerazko edukien zain daude, esan digute, plataforma bate baino gehiago, eta zain egoteaz nazkatu gera, bai haiek bai gu, eta orduan elkarlanaren bitartez euskerazko katalogoak handituko dira pare bat plataformetan, hurrengo hilabetetan izango dugu horren berri. Ondo. Hain galdetegi jatorra eta gero, orain bestelako bat eta zatorkizu. Alex Aginagalde, Jarlo kapitaina. Nor demontre da Jarlo kapitaina, esango duzue, zertaz dabilatorra? Twitter kontua baldin baduzue eta bestela ere, nor da Jarlo kapitaina, zure ezizena, sareetan, azaldu iguzu, mesedez? Jarlo kapitaina ETB-ren lehenengo marrazki bizidunetako bat zen, zela, espazioko itxasontzi batean, espaziotik zijoan pirata bat, ez, Jarlo kapitaina, eta egia esan, hori ni oso txikian nintzen, marrazki bizidun horiek, 84koak edo dira, baino Enekantak diska, hori nik Anai Arrebazarragoak ditut, eta etxean bagenuen Enekantak diska zela ETB-ren marrazki bizidunetako abestien diska mitikoa. Eta orduan, diska hori urtetan eta urtetan zehar
gurasoen etxean egon izan da, eta txikitan asko jartzen genuen, eta orduan nik hortik izan nuen gehiago telebistatik, baino gehiago hortik izan nuen Jarro Kapitainaren berri, eta bestia badakit, baino marrazkiak egia esan, ez dakit urtebetekin edo birekin, noiz bait ikusiko nituen, baino gutxi, bai. Jarriko lasai, Arturo Errega ere, atzean utziko dugu, tira, zenbat eta zenbat, esango dugu, garai historikoekin, garai politikoekin ere, Kristo ondoren, Kristo aurretik, erabiltzen dugu batzutan, gatozen beraz, Euskal ikus-entzunezkoen sektore honetan dagoen Kristo aurreko ondorengo egunotan kanesen menderdi dugu atzera. Tasio, badirudi Euskal zinemagintzak duela mende erdi izugarrizko ausardia zuela, baita errelato politikoi begira ere, eta badirudi, ez dakit, mende erdian, aro digitalak mundua azpian harrapatu duen bitartean, Euskal Herrian zerbait misterioren bat egon akaso badago, galdera bihurri pare bat dauzkatzuretzat, Ales. Primeran plataforman horrena da Jaurlaritzarena, ETB-rena, hau ere ez da oso argi geratzen, nork kudeatzen du hau? Berez, EITB-ri ematen zaio partida berezi bat, streaming plataforma hau sortu, kudeatu eta garatzeko. Berez, EITB-ri dagokio, baino lantalde propio bat dago, EITB-ren ezakit baitan edo kanpo, baino EITB-tik zuzentzen da esan dezakegu, baina lantalde propio bat dago hori primeran plataforma hori kudeatzen duena. Ados, galdera bihurri hauek datoz, akaso Euskal ikus-entzunezkoen sektorea bera, nola arautu, zenolako politika garatu, inbertsioak nola banatu, akaso Kataluniako eredua ere gertu dugu, asko gustatzen zaigu besteak beste Kataluniako telebista kate publikoaren bizitza edota Kataluniako ikus-entzunezkoen sektoreak daraman garapena ibilbidea. Badugu zerbait ikasteke, urrats konkreturik egon daiteke Euskal ikus-entzunezkoen sektorea gehiago duintzeko, ze egia da, jarraitzen dugula gauza txikietaz hitz egiten, naiz eta milioi batzuk aipatu dituzun, hori poztekoa bada. Ez dugu oraindik ere, ez dakit, txikira jokatzen ein batean, aintzat hartuta ze garai berezi bizi ditugun mundu zabalean, eta akaso Euskal ekoizpenak, euskarazkoak, Euskal kosmogonia hori plataforma ezberdinetan eusteko, ez ote da beharrezkoa sektore indartsu bat, nola ikusten duzu hau? Bai, argi dago, guretzako estrategikoa dela, guretzako eta Euskal Herriko eragile pila batentzako, ze hain zuzen ere neurri hau jasotago pantaiak euskaraz zen sorrerako manifestuan, ez? Euskarazko ikus-entzunezkoen aldeko manifestua 2021ko abenduko azokan aurkeztu genuena, eta manifestu horretan jasotzen da Euskal ikus-entzunezkoen eta hedabideen sektorea saretzeko eta nolabait osatzeko beharrezkoa dela Euskal hedabide eta ikus-entzunezkoen kontseilu bat sortzea. Kontseilu horrek arautu eta gainbegiratu eta aholkularitza emango lioke sektore osoari, telebista publiko, pribatu, streaming plataforma, irrati, hori Europar Batasunak 2000 urtean aholkatu zien estatukideei ikus-entzunezkoen kontseiluak sortzea, pentsa, zenbat urte pasa diren, Kataluniak badauka ikus-entzunezko kontseilu bat, Valentziak ere badu, berriki Andaluziak ere sortu du, Frantziak badu, eta Europa iparraldeko herrialde guztiek ere badaukate. Kontseilu hauek telebista publiko, hedabide publiko eta pribatuen eta plataformen eta zaintza, publizitate araudiak, hizkuntzaren arloko araudiak, guzti hori gainbegiratu, aholkularitza eman, guzti horretaz arduratuko lirateke. Orduan, guretzako estrategikoa da, EAEn, Nafarroan, iparraldean ere horrelako organoak izatea, eta gaina organo horiek elkarren artean koordinatutak izatea, azken finean, euskararen herri osoan ikus-entzunezko baliabide guztion artean elkarbanatu eta guztion artean erautu eta barraiteko bai. Deigarria da beraz, egia da, Euskal aberastasun instituzional honetan, organo ezberdinak berez egon badaudela, baina kaso horiek ere mapa hori ere
eguneratu beharko litzatekeela, baina goazen gertura etortzea geografikoki. Bestak beste, Euskal Autonomia Erkidegoan kokatuta gaudelako une honetan bertan. Indar politikoek zer diote, baten bat oztopatzen ari da, kontseilu haue sortzeko aukera, indar politikoek zer diote. Imaginatzen dut, Abaskalen alderdiak zer dioen, baina gainontzean zer diote, ustez, ez dakit, Euskarari oztopoa jarri nahi ez dioten, edo Euskal ikusentzunezkoen sektoriari oztopuri jarri nahi ez dioten gainerako alderdiek? Bai, EAeko legebiltzarreko hauteskundei begira egin genuen ronda bat alderdi politiko guztiekin, eta egia esan, gero beraien hainbat konpromezu eskatu genizkien, haien programetan jasotzeko, eta bar, eta harrigarria bada ere, gehienek horietako batzuk jaso zituzten, eta kontseilua sortzearena, Podemosek jaso du programan, Bilduk jaso du programan, EAJak ez du jaso programa honetan, baina jasotaz deukan 2011ko programan, orduan, esan, ez dakit zarari, 2011an bai, eta orain ez, baino haiekin izandako bileran ere, aipatzen zuten, ez zeudela ez alde ez kontra, ez egola... Baina saiakerarik egon da, hau sortzeko? Aurreko legealdian bai, egon zen proposamen bat egon zen, Bilduk eramandakoa, eta atzera bota zuten gobernuko bi alderdiek, PSek eta EAJak atzera bota zuten, baina oraingoan ere PSek adibidez esan digu, beraiek ez daudela kontseilu bat sortzearen kontra. Beraiek, agian alde ere egon daitezkela, ez dute horrela jaso programan, baina, esan dute ez daudela horren aurka. Orduan, nik uste dut legegintzaldi berrian saiatu beharko, lehenengo ikusi beharko dugu, gobernua nola eratzen den, horren baitan kultura eta ikusentzunezko eta arduratzen diren sailburu berriek eta ze sentsibilitate maila dakaten gaiarekiko, baina nik uste dut itxaropena badugu gaia berrartu halko dela, guk uste dugu alderdi gehienak ados daudela, kontseilu batek ekarpen positiboa egingo liokeela Euskal Hedabideen eta ikusentzunezkoen sektoreari, eta orduan, ezakit, ikuste dut, hurrengo legegintzaldirako beste ahalegin bat egin beharko litzatekela. Egin beharko litzateke, ezta? Hau, orduan, ulertzen dugunez, Gasteizko Ganberan ordezkaritza duten alderdiek sustatu beharko lukete. Hori da. Hori izango litzateke bidea. Beti ere, badakizu, udazken arte ez omen da martxan jarriko legebiltzar berria, ez dakit, Alex, pazientziaz, jokatu beharko du, hartu beharko du, ezta? Hori da, azkenean, badakizu horrelako gauzak. Poliki doaz, nahi baino polikiago, polikiegi batzuetan. Azken galderatxo bat, streaming plataformei buruz aipatu duzu, korporazio, megakorporazioekin zabiltzate, negoziaketa lanetan. Saiatu behar nuen, ahalegin egin barra zuen zerrenda ez da oso luze edo nola ere, hasi kinielak egiten, baina zoriontzekoa, zalantzaria, pantailak euskarazek egiten duen lana, eta ea, zer datorren, akaso igual kolpez kolpe ikusiko dugu ez dakit non, naroa. Hori izan ere galdera Harlok, kapitaina. Horrela esan behar balin bada, horrela esango dugulako. Kolpez kolpe, noiz? Ja, dagoeneko pantalla menu horretan. Ez da lehenengoa izan behar, bigarrena jarritare gu konformatze gira. Ikusten duzu? Dakagun urrengo bilera, gure lehenengo puntua hori izango da. Plataformekin dakagun urrengo bileran hori eskatuko diegu. Alegia, bote ingo zaituztela eta hemen ikusiko zaitugula, ez da? Alex, eta amaitzeko bota dituzu ardatz asko, bota dituzu norabidea zein izan beharko litzateken, baita aurrera begira pausuak, baita ere badakigu EAen, iparraldean, Nafarroan, errealitate politiko desberdina direla, instituzioak ere desberdinak, baina elkar banatze edo elkarteratze hori duen garrantzia. Azken hitzik, orain esaten dena da, minutu bat ematen dizut bi ere, nahi dezuna botatzeko, zuk jakin zer da legezkoa eta zerrez. Baina zer beharko litzateke benetan eta larritasunez eta urgentzia handiz? Borondate politikoa. Borondate politikoa, azkenan baliabideak egon badaude, non jarri da kontua, ez? Gauza batzuetarako inoiz ez da dirurik falta. Esaten den bezala, porlanerako adibidez inoiz ez da dirurik falta. Nik uste estrategikoak diren politikentzat diru atera behar dela, ez? Eta euskera estrategikoa da, herri honen biziraupenerako, eta orduan nik uste hor dagoela kontua baliabidea jartzea, esate baterako euskerazko bikoizketarako diru laguntzak sortzea. Ez dira existitzen. Herrialde guztiak dituzte bikoizketarako diru laguntzak. Hemen ez dira existitzen.
horrek asko erraztuko luke edukiak euskeratzea. Eta bueno, erakundek dituzten ardurez gain, herritarrak ere animatu nahiko nituzke euskerazko edukiak kontsumitzera, horrela ere adieraziko baitiegu erakundei, nahi ditugula euskerazko edukiak, eta gainera euskerazko edukiak promozionatzeko bide horretan, zuek ere zehoz esan dezakezu ez da? Lehenengoan, agian ez ditertu lehenengoan, ondo. Orain hori, Amaika Telebistarekin eta Gaizka Izabegirrerekin, pantaiak euskaraz elkarlanean dabil, ostiralero, streaming plataforma ezberdinetan eta zinemetan estreinatzen diren euskarazko edukiak promozionatzen, bideo horiek sare sozial guztietan zabalduz, eta orduan hori da. Bale, espantailak euskaraz, mila esker, ez dut esango Jarlo Kapitaina, bai, Jarlo Kapitaina, ez, baina mila esker, gurean izateatikan, plazerra, segi lanean, eta mila esker. Eskerrik asko zuei, gonbidapenatik. Eta zuei, oraintxe berak esan duen bezala, gu ere elkarlanean gabiltza, pantailak euskaraz eta Amaika Telebista, eta Gaizka Izagirre ere, oraintxe esan duen bezala, hortxe, gorko menuan Gaizka zer. Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz esteinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. Netflixetik bi izenburu, My Oni Girl, animea nire oni maitea, abentura eta fantasia uztartzen dituena, eta Atlas, Jennifer Lopez protagonista duen zientzia fikziozko eta akziozko filma, ez da bizitza aldatuko dizun pelikula, baina bere helburua betetzen du. Inteligentzia analista bat urrutiko planeta batean galduta geldituko da, eta adimen artifiziala darabilen armadura robotiko bat erabiltzen ikasi beharko du biziraun ahal izateko. Prime Video plataformaan Invincible animaziozko telesaila, The Walking Deaden egilearen komiki batean oinarritua, 17 urteko Mark Grayson superheroi gaztea du protagonista. Ekintzaren animazioa arina eta erakargarria da, bisualki oso boteretsua. Baina zerbaitek definitzen badu tonuen eta generoen arteko oreka da. Filminetik 3 pelikulatzar gomendatuko ditugu. Midsommar, kultuzkoa bilakatu den beldurrezko filma, Ari Asterrek zuzendua. Intrigazko film honetan bikote estatubatuar bat da protagonista, eta lagun batzuekin 80 urtean behin Suediako herrixka batean ospatzen den udako jaialdi batera joango dira. Eguzkia inoiz ezkutatzen ez den herrialdean amestutako oporrak igarotzen ari direla badirudi ere, pixkanaka amesgaizto bilakatuko da egonaldia. Taxi Driver, zer esan film honi buruz, Martin Scorseseren 1976ko maixulana, Robert De Niro eta Jodie Foster protagonista dituena, eta Fargo, Coen anaien harribitxia, William H. Macy, Frances McDormand protagonistak, aberats baten alabarekin ezkonduta dagoen gizon txepel eta uzkur batek bi gaizkile kontratatzen ditu. Helburua, bere Andrea baitzea. Baina, halabeharrez, ustekabeko 3 hilketa gertatuko dira eta polizia tartean sartuko da. Eta harribitxiak aipatzen hasita, azken gomendioa primeran plataformaan topatuko duzue Unicorn Wars animaziozko filmarekin, film antibelizista zoragarri eta gordinonek, peluxezko hartzen eta adarbakarren arteko borroka aitzakiak gisa erabiliz, hausnarketa politiko eta psikologiko sakona plazaratzen du. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Yeah, the people they won't leave. What is threatening about divesting and want a piece? The problem isn't the protest, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. Palestinar errefuxiatuei laguntza emateko Nazio Batuen erakundeko taldea, UNRWA hain zuzen ere, terroristatzat hartu du Israelek eta esan die, 30 egunetan, aldein hemendik, 7 milioi erdiko isuna gainera, gure lurrak okupatzeagatikan eta erabiltzeagatikan, eta bestela, badakizue, bereien estiloan. Israelek esandako azkena ekine. Bai, eta Israelen estiloa edo sionisten estiloa aintzat hartuta, 30 eguneko epea eman diete Israelen duten egoitza hori ustutzeko, baina Gazan egin dutena ikusita, ziurrenik edozein momentutan danbatekoren bat edo eta estatu batuetan fabrikatutako supermisil bat jaurti dezakete, eta gero barkamena eskatu, oso merke ateratzen da eta badirudi eta palestinarren bizia merkatuan, kasi eskala sozial oso agerikoak dauzkagulako. Aizue, eskuina, sionismoa, supremazia, apartheida kontzeptu ugari, eta bide horretan gainera autoskunde europarrak, badirudi munduaren akabera gainean dugula, baina lasai. Gaurko gauak askorako emango digu eta zoritxarrez. Fuck the police.
protectors and badges, protecting property in a system that was designed by white supremacy. But the people are in the streets. You can pay off Meta, you can't pay off me. Politicians who serve by any means, APAC, Kufi, and all the companies. You see, we sell fear around the land of the free, but this generation here is about to cut the strings. You can ban TikTok, take us out the algorithm, but it's too late. We've seen the truth, we bear witness. Seen the rubble, the buildings, the mothers and the children, and all the men that you murdered, and then we see how you spin it. Who gets the right to defend and who gets the right of resistance? It's always been about dollars and the color of your pigment. But white supremacy is finally on blast, screaming free Palestine to their home at last. We see the lies and claiming it's anti-Semitic to be anti-Zionist. I seen Jewish brothers and sisters out there and writhing in solidarity and screaming free Palestine, with them organizing and learning and finally cutting ties with the state that's gotta rely on apartheid system to uphold an occupying violent history. Been repeating for the last 75. The Nakba never ended, the colonizer lied. Hortxe rap ederra, ja ezaguna kolpez kolpen. Gabon, Jon Olano, Maialen Arteaga, ongi etorri. Gabon. Ze ondo etorri zaten konjuntatuak, Bai, esan ziguten gaia eskuina zela, eta gu... Esan dugu, Europa dauka hauteskundeak, eskuina, bueno, en fin. Guk ere urdina jantzi ezakegu, alkandora urdina jantzi ditzakegu, eta ez zer gertatzen. Esan dakoa, Gabon, ongi etorri, ikusi dugu, sionisten azken jokaldia, Israelek bota duen azken ordagoa, eta horixe izan da. Orain UNRWAren kontra jo du, eta ez UNRWAren kontra, denen kontra. Estatu palestinarri izendatzeagatik ere hainbat herrik, hainbat estatuk egin duten aitortza hori ere, esan die, kontuz, akaso esan behar da, eskerrak. Estatu espainoletik Abaskal jondala, espainolen integridadea zaintzea, ez da, berein bizitza zaintzea. Hau dena ikusita, Jon, zer? Zer. Ba, ez dakit, ematen du lehoi zauritu bat dela Israel, ez? Ni ematen ari zizkio olako adierazpenak eta bueno, pues olako dinamika batean dagoen estatu batek egiten duela aurrera ies, ez? Eta Palestinako estatua aitortzen duen hori aurre egin diplomatikoki, eta, en fin. Adierazpena, aitortzari buruz ere ez dakit, izu zain nahiko simbolikoa izango dela segurazki, ez? Bada keinu bat, keinu garrantzitsua izan daiteke, horrek sortu dezaken kateagatik, segurazki, eta ez ezagun ahaztu katea mendebaldea, ze lau herrialdetik 3 aitortuta zuten, kontua ez direla mendebaldekoak, eta beraz, fokotik kanpo gelditzen direla, ez? Baina honen eragin praktikoa, ez dakit segurazki aitortza horrek behar ditu gero atzetik, nazioarteko komunitatearen eskuartze asko handiago bat, estatu horren, aitortzen duzun estatu horren babes efektiboa, defentsa, berreraikuntzarako dirutza, aitortza oso ondo dago, baina ez dakit, ze neurri real ekarri ditzaken berarekin. Maialen gainera, hori bai, gainera orain jakinda askok aldarrikatzen ari direla esaten duela, bai, oso ondo aitortza, estatu palestinarraren aitortza, baina ia ez da nahikoa. Ez da nahikoa, beste testu inguru batean gaudeia, ordena, egia da Jonek esaten duen bezala hor beste babes handiagoa falta da, baina, bueno, iragan astean esaten genuen, agian simbolikotik aratago doa, aitortza hau. Praktikatu egin behar da, ez? Eta gainera kuriosoa da, harreman diplomatikoenaz, ikusi dugu Argentinarekin adierazpen misogino eta matxista horiengatik nola haustu diren harreman diplomatikoak, beharrezkoak zirela. Orduan, borondate politiko falta ere badagoela, ez? Ez da harreman diplomatikoak ezin direla utzi. Gutxiagorekin ere, hautsi dira, hemen 35.000 hildakotik gora daude, zeko purutara iritsi behar gara, aitortza hori praktikara eramateko, ez? Eta gero bestetik, badirudi, Israelen genozidioa ja ez daukalen mugarik, ja ez da bakarrik eraikinak bombardeatzea, aste honetan astelehenean ikusi dugu errefuxiatuen ONUren kanpamentua ere bombardatzen dutela eta ez dela ezer gertatzen, eta saretan badirudi badagoela horrelako elkartasun molde bat, baina iruditzen zait askotan burbuila bat dela, ze gero uholde edo moral hori ez da ikusten praktikan nazioarteko harremanetan, estatu batuetan, ez, benetan boterea edo zerbait eraldatzeko gaitasuna edo eskuduntza duten espazioetan ez da hori ikusten, ez, eta
uste dut badagoela horrelako arrakala bat, sare sozialak eta gero benetako politika egiten den espazioen artean. Orain esaten duzun arrakala hori, sare sozialetan aste honetan gertatu da, Instagramen egonda olako kanpaina bat, All Eyes on Rafa jartzen zuna, eta 31 milioi izan ditu irudiak eskegitzeak, ez dakize, eta Instagramek inoiz historian izan duen handiena. Akaso zuk esaten duzun arrakala hori ere horti dijoa, ez da? Instagramen 31 milioi izugarrizkoa, baina gero nun geratzen da, ez da? Baita, gainera hori, kukien eta algoritmoen kontuekin, niri denbora guztien agertzen zait, Palestinan alde dagoen jendearen adierazpenak, ez? Eta gero, entzuten ditut, influentzia handiko pertsona batzuk, estatu batuetakoak edo politikari batzuk, eta, ostras, eske nik egunero jasotzen dudana, ez da gero munduan erabakimen gaitasuna duten horiengan gertatzen dena, ez? Eta niretzat oso kuriosoa da fenomen hori. Eta, Jon, zuk esan duzu ere bai, orain ikusita, nola alde batetik, bestetikan, egurra ematen ari diran, orain esan dute, besteak beste, Estatu Espainolak ere aitortza egin du, Irlandarekin, Esloveniarekin eta beste hainbat herrialdeekin batera, eta Israelek esan du, kontuz. Zuen ganagoaz, sentsazio hori ez da, esatearena, ni edozein naiz, Amerikar Estatu Batuak atzen ditu edo aurren, baina mehatxu zuzena, esatea bagoaz. Oso adierazgarria zeoldarkorra geri den, hori ez, inkluso nolabaiteko arau diplomatikoak ere austeraino ez, eta Mileirena ere aipatu duzu, eta oso adierazgarria, nik uste garai batean, harreman diplomatikoak beste nolabaitekoak zirela eta bazegoela horiek zaintzeko gauzea bat, eta orain, zoaz beste herrialde batera eta presidentearen emaztea iraintzen duzu, eta hortara ez geunden ohituta, eta Israelek ere, krisi diplomatikoak lasai asko sortu ditzake, ez daukalako inongo eraginik, ez? Nik uste interesante izan daitekela guztionetatik nola eragiten dion edo zer presio iritsi daiteken estatu batuen ganaz. Ematen du estatu batuetan iritzi publiko hori mugitzen ari dela, ez? Iritzi publikatua ez dakit, baina publikoa bintzat beste klabe batzuetan hitz egiten ari dela, eta horrek kostu elektoralak izan ditzakela. Claro, Trumpek irabazten badu 6 hilabete barru, ikusiko dugu zer gertatzen den. Baina azkenean estatu batuengan eragiten badezu halako ezinengon bat, eta zalantzan jarri dezakena bere postura Israelekiko, agian hortik, baina bestela ez dakit nik ez diot ikusten soluzio errexik. Oso aipu garrantzitsua izan da, aktore porno baten lekukotzaren ondorioz, Trumpi ezarritako zigor horrek, mesede egingo dion, ala kalte eta aintzat hartuta Biden izoskia eskutan egiten ari dena, jakimin berezia daukat personalki, kazetari gisa ere, ea zenolako garapena izango du, baina donola ere, Olimpiadetako borobiltxo hauek egiten ari nintzen ze, baten batek ulertzen du Sánchezek estatu aitortza Irlandako Errepublika eta Norbeiarekin batera, Zelenskirekin izugarrizko arma hitzarmena, Bidenekin ondo moldatzen da, baina ondoren Israeldarrek mehatxu egin diote, amnistiaren legea, kosta egiten du pista jarraitzea non hasten den kontua eta non bukatu. Zer esan nahi nuen? Ane Irazabalen Twitter kontura banua, eta bertan aipamen hau egiten zuen. Sánchezek estatu aitortza horretan 67ko akordioak aipatzen ditu. Eta palestinarrek diote 67ko akorde horiek dagoeneko ez dakit. Bomba azpian erraustuta daudela, alegia lurra txikituta dagoela, pozoinduta, Gaza desagerrarazita. 67ko akordio horietan aintzat hartzen diren estatu eta lur banaketa horiek gaur egun fikzioa direlako eta erabat dinamitatuta dagoelako, inoiz baina argiago esan da, bi estaturen elkarbizitza, esan nahi dut. Sionismoa bertatik kanporatu arazteko ekimenik argi eta garbi espero daiteke, gaur egun diplomaziatik, Europatik segia da, estatu aitortza honek, simbolikotik badu. Estatu fizikorik aitortzeko, ez? Osaia, ez dago espazio. Argi hori Aitor Estebanek, Eusko Alderdi Jeltzaleko bozeramaileak esan duela, Maialen esan eta guztiak bat gatoz, esan ez paso honetan eskezta lurrek egongo, baina ia da, helduleku diplomatiko bat, marko ideologiko bat, edo marko instituzional bat behar dela. Baina ez dakit nik berandu datorrela, eta bar, ez dakit baten batek geldiarazi ditzake sionistak ala tentakuluak handiagiak dira. Hau da galdera Trumpa.
Tentakuluak handiegiak baldin badira, zenbaitzuek baimendu eta albideratu dutelako da. Eta hor uste dut, eta orain Europar Batasuneko, Europar Parlamentuko hauteskundeak daudela, uste dut, badela eztabaidagai Europa bera zer izan behar den, ze jokaldi egin behar dituen, bai gerren aurrean, NATOren askundearen aurrean, uste dut eztabaida potolo-potoloak daudela, eta hor Palestinarenak eragingo duela Europarron moralean, pentsamendu politikoan, eta uste dut etorkizunera igarriko direla honen zauriak eta ondorio politikoak. Bai, esan... Maialenekin esan du eta guztizado. Maialenekin bat gartu, kontuz, eskuearekin ere argin behar dela gaur. Jon, batzatoz. Era bat. Bai, gaina, bizarra ipatzen zenuen eta gero sobre Europako hauteskunde zitzen dugu ez, baina garatzen denean alako diskurso militarista bat, eta gero, harritzen gara Europako hauteskundeen klabeak direlako abstentzioa eta eskuin muturraren hazkundea ez. Eskuin muturraren markoetan mugitzen baldin bagera, eta jendearen erakargarritasun maila baldin bada, militarismoa etetea, segurazki bildurretik agian mobilizatu dezakezu, baina mobilizatu dezakezu, baina bateak. Urrungo astean ere berriro jarraituko dugu hitz egiten Palestinako aferaz, dirudilako hau ez dela inoiz amaituko. Zenbat aste, zenbat hilabete eta zenbat urte daramatzagun Palestinako genozidioaz hitz egiten. Baina, genozidioarekin ez dakit alderatuko nuken, baina amnistiaren legea. Ikusi dugu, aldarrikatu da, kongresuan, ze polita. Hiltzaile, traidore, Rafako harakina, eta horrelako hainbat gauza ikusi eta entzun ditugu. From Drake, what you willing to risk, what you willing to give. What if you were in Gaza? What if those were your kids? If the rest was pretending that you didn't exist, you want the world to stand up and the students finally did. Let's get it. Lege hau garrantzitsua da eta beharrezkoa. Beharrezkoa ez Kataluniako gatazka politikoa konpontzeko ez, baina beste egoera baten konpontzen saiatzeko. Auzitegietatik ateratzeko, auzitegietara inoiz heldu behar escena. Sapigueu que desde el independentisme basc sempre estarem donant suport a una solució a la vostra causa, ja que també és la nostra causa. Con la amnistía se pretende mejorar la convivencia en Cataluña, lo que constituye el interés general último que legitima la amnistía en términos de principios y valores constitucionales. Avui és un dia històric. Avui no es perdona. Avui es guanya. Aquesta llei no és perdó, ni és clemència. És victòria. Una victòria democràtica. Avui és un bon dia per tot un país, per la seva democràcia i per la seva llibertat. Avui és un dia històric perquè estem davant de la primera derrota del règim del 78. Galdera trampa batekin helduko natzaizue segidan, hasi prestatzen, danbor zera horiek zeren nola eramango ote da praktikara amnistiaren lege organiko hau, ez da zaborretara botatzeko, lasai. Aizue, amnistiaren legea urrats historiko garrantzitsua. Lehenago ere izan dira zenbaitzuk, ze badirudi alakurik ez dela munduan sekula pasa, ez da 78 geroztik ere aurreko garai horiek, akaso eskuina Espainian 78ra itzultzeko gogoz ez, 36ra itzultzeko gogoz, tira, Baskal ikusi dugu oso gogotsu dagoela, 36a baina bomba atomikoekin nahi duelako, eta ikusi dugulako bibirekin pasioan. Tira, amnistiaren legea aitortuko dugu urrats garrantzitsua dela, Kataluniako prozesuan eragin zuzena izango duena, eta ikusteke
Gure Postdemon etorriko den, itzuliko den, zer gertatuko den, Kataluniako aurreko presidente batzuri erregimen Espainiarrek egindakoak ikusita, bitan pentsatuko du zalantzari gabe. Edo nola ere, praktikara eramateko aukera izango du lege honek, ibilbide izango du, epaile Espainiarrak hain aurrerakoiak izanik eta demokraziarekin alako konpromisoa izan da, garatzeko aukera izango du, presta bete hau erantzuten hasteko. Maikideok, gaurko... Ados nago, ez? Maikideok, presta dute. Bueno, hori da zalantza, ere egingo duten lege horrekin. Ez dakit, bilatuko dute zirrikituren bat. Pentsa, legea bera ere, lege proiektuare aldatu zen, ez? Epaileek horre improvisatu zutelako bidean, eta, lege aldatu behar da, badezpa berme gehiago mateko. Nik espero nuen jarriko zen dutela Anje Duhalde eta amnistiaren dema, ez? Atzoko debatean entzuten nuen Miriam Nogueras esanez hau izun dia de Victoria, eta amnistiaren dema, garaipen eguna, lortzen ari garena, esan zuten, lortuko duguna, bain referenduma, ez? Orduan, imaginatzen duzu kontuzo erdian, Anje? Bai. Jon, kontuz, Anje Duhalde aulki horretan bertan esirita izango nola duela ez asko, eta bere espirituak akaso... Nik uste, garaipena behar zuen, garaipentxo bat independentismoak behar zuen, estabil oso sobera, Kataluniako independentismoa azken aldian, eta iruditzen zen horri batean, batzutan galdu ere egin behar dela garaipen batzuk lortzeko, ez? Segurazki gatoz Katalunian 10-17 fase batean, aglutinatze fase batetik, ez? Eta gero 17-tiko 24 Euskal Herrian dituko genokena gatazkaren ondorioen konponbide batetik, ez? Desjudizializazioa, hau segurazki izango da horren bukaera edo ikusiko dugu. Eta kontua da, orain lortuko duguna edo dutena, fase resolutibo baten sartuko gara gatazka politikoarena, nola baiteko akordio politiko bat egon daiteke. Nik uste Espainiako aurrean gainera orain gauden honetan, akaso Katalunian berriro errepikatzea hauteskundeak, honek ere eragina izan dezake guzti horretan. Nik uste PSOek daukala baldintza zoragarria dauzkala, olako gai bati heltzeko, ez? Gobernuan dago, EAJarekin, Nafarroan ere gobernatzen du, Katalunian agian gobernatu dezake, Espainian ere bai, 31 eskutik, ikusiko dago. Errepublika aldarrikatzea, zaio, solik Sánchezi, eta ikusita, ziurre, Zelenski eta baten batekin zerbait hitzartuta badu, akaso... Aitortzaren bat izango du. Aitortza... Palestinarrek aitortuko dute Sánchezen errepublika. Zaila dago kontua, baina egia da urrats historikoa badela, eta gainera, halako marko bat zabaltzen duela, halako lege organiko bat egun onartu badaiteke, akaso gehiago zabaldu daitezke edo lege gehiago onartu daitezke, ez? Azkenean gatazkei aterabide eta erresoluzio emateko legez ere eutsi ahal izateko, ja da bestela Euskal Herrian ondotxo jakina den eta ondotxo bizi den gradu festa eta festa juridiko amaigabe baten ere aurkitu daitezkela gatazken konponbide eta erresoluzio bideak, ez dakit hau nola ikusten duzuen? Bai, nik uste dut lege hau badela adibide bat, erakusten duena gatazka politikoak konponbide politikoekin konpondu behar direla, eta judizializazioak, lawfareak, represioak, garai politiko honetan ezin duela izan aukera bat, estatuen partetik edo ordena mantendu nahi duten horien artetik, eta bestetik kuriosoa egiten zait, Espainiako eskuin muturrak erabili duen marko mentala amnistia legearen kontuarekin, jakinda haiek izen direla amnistiatuenak eta amnistia gehien ezarri dituztenenak. Orduan, badaudela neurtzeko erregela desberdinak, ez, bakoitzarekin. Gero, egia da honek ere izten duela Katalunian ziklo politiko bat, eta jonek aipatu den bezala uste dut hemendik aurrera badagoela orue bat edo zoru bat eraiki ahal izateko. Igual orain arte zoru erre bat edo zela, ez, zauri asko irekita, eta uste dut orain badaudela baldintza duinagoak Katalunian zerbait eraikitzen hasteko, eta aurreko hauteskundeekin eta on daitezken akordioekin, ziklo berri batera begira jartzeko, eta urriaren bateko ondorio psikologiko horiek, pixkat krema eman eta zauri batzuk izteko.
Esan dugu bezala Palestinarekin badugu zer kontatu eta Kataluniarekin ere oraindikan izango dugu zer kontatu. Eta esan duzu oraintxe ere Maialen hitz egin duzu Espainiako eskuinaz. Espainiako eskuinaz baino ere hitz emarko genuke Europako eskuinaz. Izan ere Europako hauteskundeak atarian ditugu eta itxuraz eta sondeoak eta inkeste guztiak dioten arabera eskuin latza dator Europara. Eta hortxe Europako hauteskundeak ekainak 9an eta inkesta guztien arabera, dagoeneko ere zustekoa ez da, baina Maialen eskuina gogor, Fernando Berrena ikuste entzute genuen orain dela gutxi esaten ze garrantzitsua dan ezkerraren botoa, ez Bildurena bakarrikan, baizik eta ezkerraren botoa Europa mailan, eskuina frenatzeko, eskuina geratzeko, beltz dator. Bai, gainera, gaude garai politiko batean non eskerrean nagusitu den desesperantza edo ezer aldatu ezin denaren filosofia hori, eta Angela Davisen hitzak ekarrita, esperantza disiplina gisa erabili behar dugula uste dut, borroka eraldatzaile orok ezin diola baimendu bere buruari esperantza galtzarena, ez? Eta egia da Euskal Herrian, orain, eskerran loraldi bat, eta esker independentismoaren baitan loraldi bat dagoen arren, Espainian, gehiengoak oso justu daude, eta Europara begiratzen baldin badugu, ari eta txarrago. Gainera, askotan, uste dugu Europan gertatzen dena, askotan atxikimendu gutxi daukagun Europarekin, badirudi han gertatzen denak ez daukala eraginik gugan, eta esaten da, gertatzen zaigunaren, gure bizitzako politiketan gertatzen zaigunaren 80% dela Bruselan erabakitzen denaren ondorio. Orduan, Hungarian eskuin muturrak irabazten baldin badu, gugan horrek eragin bat dauka, are gehiago estaturik ez dugula jakinda. Orduan uste dut, garrantzizkoa dela eskerreko mobilizazio hori aktibatzea, beti esaten da hauteskundeak garrantzitsuak direla, eta egia da gainera hemen Euskal Herrian, badaude magulaia neke akumulatu bat, ziklo neketsu bat, baina uste dut tokatzen dela azken ahalegina egitea, jakinda, hemen jokoan daudena direla politika migratorioak, trantsizio ekologikoaren inguruko legea, segurtasunaren inguruko eztabaida, Europak izan behar duen papera, uste dut meloi asko daudela eta oraindik gutxi daudela irekita. Badela jokatzeko, jakinda gainera, Europarrak beti izatea direla, Europarrak, badagola, zertan jokatu ekine? Bai, meloiak. Txiste txar bat utzuko diatzu, melonitarrak, mileitarrak, baina ez da txantxetarako kontua, meloni bat esate baterako Italia osoari ere ari zaiolako enfrentatzen. Alegia, arriskua dagoela Europako gobernura zehargi, lehenengo eta behin legebiltzarra osatu behar da. Eta horiek hautatuko dute gobernua. Hori da Ursula von der Leyen, oso izen ospetsua, baina argi, azkenan Europako lehendakaria eta bere sailburuak izango direlako eskuina edo eskuin muturra. Hori da, irudikatu beharko genukena. Eta proposamen ezberdinak, entzun diogu Andoni Ortuzarri Txinarekin eta estatu batuekin konpetitzeko Europa sortu behar dela. Tira, hau anekdota bat da, baina akaso ez direla trending topic, baina populismoetatik iesi euren eskaintza egiten dutenak. Podemosek izugarrizko kanpaina egin du, eta ez dugu ahaztuko, besteak beste auzitegietan protagonismoa ere ez dutela falta izan, zoritxarrez faxistek zuzenan sartzen dituztelako, kasu honetan hautagaia bera, Irene Montero. Eta ezkerreko bloke zatitu horretan esango dugu Sumarrek ere bide horretan bertan, tira, lehenengo sektorearen babesa, ekonomia, segurtasunera, transizio... Izugarrizko festa dago eta guztiak helburu berbera bozkatzeko deia. Iñaki Iriondo kastonetan egindako analisiarekin bukatuko nuke nire ekarpen txiki hau. Eta da, deigarria dela. Hainbeste hauteskunde ziklo izan ditugu azken garaian batez ere 3 lurraldeotan, non aurreko hauteskundeetan jendearen helburuetako batzen hauteskunde egunean mailan ez egoteko eskakeatzea, eta horretan ahalegin handian ibilita euskal populazioa. Oraingo honetan ez, amore emanda gaude,
eta presidente izatea tokatu bazaigu, hortxe goaz, ez dago indarrik eskakeatzeko paperak egiteko ere. Beraz, argi, hau ere bada eta temperatura non dagoen, alegia. Boskatzeko gogorik izango ote du jendeak, aukerarik ikuste ote du jendeak, ote daki jendeak zer den Europa, galdera trampa da. Eske, esaten zenuen, jendeak ezak indarrik eskakeatzeko, bueno, jendeak badakien ere. Bazet horrenik hauteskunde bat 15 egun barru. Orain dara gutxik batek galdetu zian eta batek ibiltzen danak. Noiz dira? Orain zer tokatzen da. Kaina bederatzi. Claro, hain dela 5 urte izan ziren udal eta foru hauteskundeekin. Hain dela 10 urte izan ziren bakarrik eta parte hartzea ez da 50 iristen. Eta orain ikusiko dugu, baina, bueno, zuko episatea aipatzen zenunarekin lehen ere esaten genuen, ez? Markoa baldin bada, segurtasunaren, ez da horiek eman behar dira, ez? Baina markoa ezarri duena baldin bada, zerari baldin bada hemen, eskuinaren eta eskuin muturraren hazkundea eta pixkat klabe horietan mugitzen ari gara. Nik uste eskuinaren arlo horretan interesantea da, orain dela 5 urte, 19, gaia zen, ez, bazegoen halako fenomenoek bazeuden, baina oso atomizatuta zeuden, ez? Pentsa, aipatu dituzu ezkerrak eta oso interesantea da, ze ibilbide gertatu den, Siriza, Podemos, Frantzia Insumisoa edo baita bloko, Europan sortu ziren mugimendu horiek, mugimendutik alderdi izatera pasa zirenak, orain alderdi horiek ere, ja, ari dira pixka eta apaltze fase batean, ez? Eta eskuin muturrak egin du harrapari pasar, ez? Pasa, iritsi eta gainditu. Eta orain dela 5 urteko fasea baldin bazen, bueno, alderdi horiek badaude, hazkundean daude, orain gainera egituratzen ari dira, talde batean edo bitan ikusiko dugu, ez? Ari zaizki eskatzen Le Peni eta Meloniri supertalde fatxa bat sortzeko, bueno, horrek kriston eragina izan dezake, ez? Eta pixka deskorra nahi datorkigun panoramarekin. Superfatxa, zirutu zaitola badakizu telesail baterako izena, superfatxa. Eta Poloniak egiten duen bezala telebista katalanean, holako saio bat sortu ezagu fikziozkoa. Superfatxa, superheroiak ezagitea izango lirateke, baina superfatxak seguru izan ere eskuina hortxe. SFK. Hortxe, eskuina. Superfatxak. Superfatxak, Sanferminak, ene! Ez konfunditu nahi, Sanferminak, superfatxekin. Superfatxak. Con tal de no trabajar se apunta a un bombardeo, nunca mejor dicho. Ai, Rufian, Euskal Herrian bizi zanetikan, badituzu, holako irten bidetsuak. Ikusi du. Zen Rufi ditun. Rufi, ui. Ojo. Rufi deituta, bueno, hortxe utziko dugu, Dena toki berean, denak eskualde antzekoan, Rufi, bueno, en fin. Esan behar nuena, ikusi dugu, irudi ikeragarria, Europako atarian, Milei esaten esan ditunak, bestiak ez da egizen, Melonitarrak, eta Baskalek esan du.
nik konponduko dut, hau, hola, papa, eskuna eman du, edo ezkerren edo bate daki, arek nun emango luken, esan du, ni banijoa Jerusalemera, banijoa bere ustez Israelera, ez bazoaz, lur okupatuetara, eta Netanyahurekin elkartzen zea, eta esaten duzu, lasai guztuen laguna gea, eta Sánchez botako dugu lekutik. Maialen, serio? Pasada bat, gainera, zabaldutako argazki horretan, bazagoen saiakera bat, ardura publikoa zeukanaren, presidenta izango balitz bezala, ez? Bi banderekin, zeren ordezkaritzan zoaz, ez duzu estatu bat ordezkatzen, ez duzu erreinu bat ordezkatzen, aitortzea bere buruari botere bat ez daukana eta deslegitimizatzea gaur egun dagoen gobernua, ez? Niretzat, argazki hori da analizirako argazki bat. Eta gero, batzuk esaten zuten, argazki horrek eragingo diola gerora kaltea Baskali, baina nik uste zuen lehen esan duzuna badela eskuin muturra mundu mailan antolatzen ari denaren seinale, aliantzak, nahiz eta desberdintasun batzuk badituzten politika zehatz batzuetan, aliantza kultural eta ideologiko baten adierazle, eta honek izango duela itzulpen bat gero hemengo gure bueltan dabilen eskuineko jendearen artean. Zuk esaten duzuna gainera, irudi hori, ez da? Irudi hori ikusten zenan Netanyahu eta berea bi banderekin, Israelgoa, Espainiakoa. Nei, etorri zitzen pixkat burura, hori Guaidok Venezuelako presidentetza hartu zuenean, desan zuenean, Maduro, ni nahi hemengo presidentea, pixka eta Baskalek paper hori hartu du, ez da? Baina gainera esanez, lasaitu zaitezte, ez gaituzte bombardatuko dagoeneko, nire esku dagoen guztien dudalako eta onena naizelako. Ba, eta gaina ministroren batek iradoki zuen, ez? Agian garai hona zela Espainiako beste nazioiek ere aitortzeko, eta, klaro, Eskerrak Abaskal etorri den Espainiaren estatu integritatea bermatzera. Niretzat, argazki horren parte interesante bat, ez dakit pixkat wishful thinking da, baina ez dakit Netanyahu lagun faltan ez dute dagoen hain azkar Abaskalekin argazki bat ateratzeko, ez? Ez da estatu buru bat, egunean bertan estatu bateko hirugarren indar politikoarekin argazki bat egiten duzu, halako aitortza batekin, iruditzen zait Netanyahuk berak badakiela jende askok ez duela argazkirik atera nahi berarekin azken aldian, ez? Eta baliatu behar dituela horrelakoak. Txekalte ez dut uste ari denik egia esan, ez Israelen, ez Espainiari Abaskali kalte, irudipena daukat ez zen azkenean elkarra elikatzen diren mugimenda direla, aldeak alde eta ikusiko du. Aldeak alde eta kanpaina aurrera egiten, hori presidentetzat hartu dula, zein gozaio? Beno, Ekil doktoreak gauza asko ekarriko dizkigu eta analizi txukuna, Ekil. Ara la da sua, la da sua. Duas. Ongi etorriak errealitatera. Minutu beteko isulunea egitera ninduan erregosietan nagoelako, baina ez. Arnasa sakon hartu eta guazen analisi txiki bat egitera gertatu den honen inguruan. Irudikatzen duzue gizonezkoek Txapeldunen Ligako kopa irabaztea eta hasteko eta behin emakumezkoek baina askoz ere gutxiago irabaztea, bai sarieri dagokionean, bai soldatetan, bai balebietan, eta hala ere izugarrizko partida jokatzea. Baina gehiago, amnistiaren legea ere beharko ote dugu, Katalunian gertatu den guzti honetarako bada. Hori Bartzelonako udal aretoan protokolozko ekitaldian pasa da, ez da Abaskal Israelera joan dela eta protokoloa egin diotela etzegokionean. Hemen protokoloa hausi dute eta emakumeen eskubideak azpian hartu eta publikoki gainera flashak entzuten dira, ez da?
Ez dute izkutatu eta ez dira lotxagorritu ere egin. Ez dute disimulatzen zergatik. Hau egiturazkoa delako, egunero gertatzen delako, toki guztietan. Eta tira, gizonezkoek gobernatzen segitzen dute eta emakumezkoak lanean. Ez dakit, beste gaitasun batzu ditugulako, eta gizonezkoek berriz bestelako jabetzak. Tira, ez naiz luzatuko. Eskerrak, Katalunian bertan, badirela alternatibak, ez da itxaropenik galdu behar, eta bertan Euskal ikusentzunezkoetan ez bezalaxe, Kataluniako ikusentzunezkoen sektorea indartsuagoa da, eta begira zer nolako ekoizpenak dituzten. Bai, horixe, eskerrak, iaia jaurti dute da lontzia. Gora Polonia, gora Polonia. Alexia! Ei, què tal? Com va anar la final de la Champions? Hòstia, molt bé. Estem molt contentes, la veritat. Sí? Sí. Molt bé. Hasi besterik ez gara egin, elastikoarekin, azte borroka, elastikoarekin, Alexia, kapitaina. Aitanak ere kriston goltzarra sartu zuen, baina guazen Alexiarekin segitzera, ze elastikoaren kontu hau irudikatu ezazue egunerokoarekin. Zuen lanari esker lorpentxo bat duzuela, arrakasta profesionala, eta bati dago baten badate kamisetari tiraka, Tiraka, eta soldatare bajuago bide batez. Doncs mira, el que volíem agrair sobretot és el total... Ze hain da egiturazkoa, albotik pasatzen den edonor pasa daiteke gure gainetik. Bestek egiten badute, nik zergatik ez dute egingo. Hori da, matxismoa eta misoginearen oinarri nagusia. Honek egin du, nik ere bai, ez da? Ondotik pasa denak ere, nik ere tiratuko dute elastikotik, ez da? Què, Alexia? Ja hem recuperat la samarreta, L'hem recuperat. Vinga. Venga, Alexia, bai, oraingoan bai. Eutxi horrei, haupa Alexia, zer diozu? Pozik, ospatzen? Què tal? Com va anar la final de la Champions? Bé, estem molt contentes, molt orgulloses de tot l'equip. Hem fet molt d'esforç aquest any, realment, i... Tira, ikusten duzu. Edonork. Zer, Alexia, venga, ospatuko duzue, azkenik. Vale, mira, ja està, ja la tinc, bueno. No sé què passa, que Sí, la mínima me la treuen. Escolta, i què tal la final de la Champions? Bé, la veritat és que estem molt contentes de poder celebrar això amb el club. Escolta, perdona, Aitortuko dizuet, hau poesia hutsa da, eta eskarrak irribarre ateratzeko aukera eman digun Poloniaz negar egitekoa, eta zoritxarrez emakumeon egunerokoaren isla gordina izan delako. Baina tira, eskarrak futbolari, Jago Arrasate lehendakari izan arte Mallorca aldera joan zaigu, ez dakiguan ere beste zerbete egosikote duen, baina bitartean Euskal Selekzioa eskuartan izango du. Mendilibar, haupa Mendi, eskerrak futbola eta gizonezkoei. ¡Viva la madre que os parió a todos los griegos! Eta guatzen beste muturrera, Ane Lindane, akaso honek ere aurkeztu barko luke Europarrate Euskondetan ziur, botoren batzuk lortuko lituzkeela, Alderdi Popularra eta Vox aurrean dituelako, non, eta kasualitate izango da, ez dakit, Logroño aldean, Errioxa. No sé por qué el PP de La Rioja nos acusa a las Despotorre a hacer apología del terrorismo, la verdad. Bueno, tira, oraindik ere aukera duzue, noiz izan da, Logroñon Despotorre ikuskizuna ikusteko. Monjak, hauek ere albiste baten bat gainera harritu egin da. Ikusi dugu aste honetan UPNek anestesiaren abesteak esaten du bere burua atxilotzen duen animali bakarra. Tira, UPNeko buruak bulegotxo bat egin du, baina ematen du atxilotuta egoteko bulego bat dela bunker bat egin duelako. Tira, kasu honetan, bere burua inmatrikulatzen duen Eliza bakarra da katolikoa, bai, alaxe gertatu da, eta gainera Euskal Herrian abia puntua izan da ikaragarria da, bere aktualitateko lehen lerroan. Zerbait ikusteko adobi pantaiera klozura ekuento generalean. Sarri, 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 sarri.
Eta bide horretan, erlijioaz ari garela hizketan, amnistiaren legeak erreakzioak eragin ditu, segituko du eragiten. Eta reakzio politikoekin segituko dugu. Bai, aipatu dizugu ezta, Abascal eta Bibi eta Abascal. La imagen en la fotografía de Abascal con Netanyahu. Que con tal de no trabajar se apunta a un bombardeo, nunca mejor dicho. Turn down for what? Betaurrekoak gogoko ditugu eta Europa hauteskundeen laburpena. Segidan, Euskal Irrati Telebista kate publikoak jarraipen zuzena, zorrotza, egunerokoa egiten diolako eta gu oso eskertuta gaude. Barrena jauna, uste du erantzun dizu dela. Gertatzen dena da, ez dizu dela eman zuk duzun erantzuna. joan zara, ubetik. Turn down for what? Zer esan handia eman du guzti honek eta zoritxarrez ematen segituko du. Tira, ez dakit debateak zenolako maila politiko den, baina hizkuntzari dagokion hau baldin bada, ez dakit batematek zerbait ulertu duen. Oraindik ere asko Gipuzkoan parlamentua daukagula ez baldin badakiten nola jakingo dute Europan badagoela beste bat. Goazen, Mexikon hauteskundeak kriston triskantza, Estatu Batuetan Trump, tira, epaiketan, ziur mesedin odion epaiketan, gauzak honela. Goazen Kolombiara, hemen albistonak aurkitu ditugu. Último en Noticias Caracol. Buenas noches y mucha atención. La Cámara de Representantes prohibió las corridas de toros en Colombia. Ez da zaila, eta gainera, antza denez, ez dituzte eraitsiko beste berri batzuk ere ikitzeko Euskal Herrian gertatu den bezala, Donostian oso adibide honak dauzkagu. Zezen plazak mantendu egingo dituzte, baina bestelako erabilpena egiteko hori bai. Ez dira saiatu ez behin, ez bitan, ez hirutan. Malú, buenas noches. Pues mire, en un hecho histórico, hoy la Cámara de Representantes por fin votó justamente al proyecto de ley que busca prohibir las corridas de toros en el país. Esta votación, hay que decirle, se da después de 14 intentos para prohibir las corridas de toros y las novilladas en todo el territorio colombiano. La votación es la siguiente: 93 votos a favor y 3 en contra. Ese fue el resultado. Zezenketak eta argi, zekorketak ere bai. Hori ere behiratu dugu, ikertu dugu, eta zezenketak eta zekorketak 16. saiakera izan da, eta hitza bete du. Presidenteak hauteskunde kanpainan hala iragarri bezalaxe, baina goazen presidente eta hitz egiteko, analisi serio bat egiteko tartea izango da, segidan eskainiko dizueguna, goazen Zarauzko ganberara, Arginanok zer dio, gora geopolitikari buruz, zer dio zehazki, azken ordua. ¿Sabéis de qué me estoy acordando ahora? De Netanyahu. Cocina un poquito, Netanyahu, que te va a cambiar el carácter. Te lo dice un abuelo de 13 nietos. Mira lo que es esto. Por favor, vamos a parar un poquito. Degarra egin zaigu Netanyahuren jota hori nola ahozkatzen duen, beraz, honetan ere ikerketa bat egin beharko dugu, nola ahozkatu beharko dugun genozida honen abizena, eta ez dugu ahaztuko nazioarteko giza eskubideen auzitegiak ikerketa eta bide juridiko hori zabalik duela, beraz, hori ez dugu begi bistatik galduko, ze hor, azken batean, batek ardurak hartu beharko ditu, eta ez dakigu Abaskalek hor ere zerbait azaldu beharko ote duen. Tira, edo nola ere, Arginanotarrak, Zarautz, goazen honekin bukatzera. Tira, jakin duzu zerbait izurde ez barkatu. Marrazo honi buruz? Arginanotarrek ikusetako marrazoa, grabatua, eta denako ze polita nundi dator nora doan, eta azkenik hilda agertu da, hil dute. Tira, ez dugu irudiak harri, irudi eder hauekin geratuko gara, hene bada zergatik daukagun. Ohitura hau animaliei errespetu pixka bat gehiago, tira, gaurkoz nahikoa bukatu da.
ahora avanzamos en la construcción de un marco estable de convivencia democrática y pacífica en un periodo histórico. Aurrekaririk gabeko ekitaldia izan ere hementxe Nafarroan ikusi duguna aste honetan, eskuen muturrak eta poliziak hildako biktimei aitortza, behingoz, 40 urte beranduago, esan beharra dago, baina etorri da, beraz beti ere poztekoa, ongigarriak ikusitako irudi horiek, ez da, Jon? Bai, beharrezkoa eta biktimek beraiek esaten zuten ez, berandu datorrena, baina ikusten da, oraindik memorian bide luzea egiteko dagoela, baina egiten ari dela, ez. Bai Iruñan, bai Zornotzan ere bai, uste dut, gaur bertan ez dagokigu hemen hitz egitea, baina uste dut hildela nora Madre de la Plaza de Mayoko zeatako bat, azkenean memoriaren berreskumerapenerako lan horretan, ikusten da Euskal Herrian, mundu mailan lan handia dagoela egiteko eta kontua da bidean jartzea. Bai, nik uste dut, Jonek aipatu den bezala, badela urrats bat, berandu datorrena, baina ongi etorria dena, eta bestetik igual hemen aipatzea, memoria osoaz hitz egiten dugula asko, eta memoria osoaz ari garenean dela dena kontatzeaz, eta alde guztienetako mina aitortzeaz, ez? Eta hor uste dut, Euskal Herriko perspektibatik nabaritzen dela borondate politiko bat, bai biktimen partetik eta indar politiko ezberdinen artetik, aurrera egiteko eta memoria guzti horiek aitortzeko, eta gero aldiz kontrapisuan, estatuan, erritmoa bestelakoa da, oraindik estatu terrorismoa aitortzeko bidean, urratxe izugarriak daude, eta badirudi froga material ezinezkoenak ere behar direla, gauzak hala izan zirela frogatzeko eta biktima izaera aitortzeko. Eta, danoi dagokigula hemen bultza egitea eta jarraitzea urratsak ematen. Baina bai, nik uste dut ongi etorria dela eta zabaltzen duela leiho bat bestetik. Hemen AOPK-re aitortu dugu Nafarrak beti doazela pausu bat lehenago, eta horra aipatzea Eusko Jaurlaritzaren txosten bat badagoela kasoipean sartuta, eta badela sasoia ere tiradera hori ireki eta meloi berriak irekitzen jarraitzeko. Uste dut puntu interesgarria dela Maialenek aipatzen duena gainera. Egia da Nafarroa asko sufritu duen lurraldea dugula eta 30 atzera eginda, oso bizia den gizarte bat dela, eta uste dut eskuzabaltasun politikoa ere eta zintzotasun politiko bat badagoela, akaso Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionean eredugarri izan daitekeena, ez baita bakarrik auzi hau erorien aran txiki bat ere badute eta ere aurretik badoaz, bere garaian Madrildik kuelgamurosotik gorpuak ekarri zituztenak Herriberako alkateak izan ziren, asko sufritu da, baina badagoalako ekintzailetasun bat eta green bat aurrera begira jartzeko ere eta gizarte gisare jokatzeko. Tira, memoria kontuak aipaga ditugu gaur gainera, eta hor aipamen txiki hau egin nahiko nuke, hau da, azken hamarkadetan polizia indarkeriaren biktima izan direnak, tortura pairatu dutenak, izugarrizko lana egin da Nafarroako Legebiltzarrean, eta irudiotan ikusi dituzuen belaunaldi ezberdinetako nafarrak komisaldegia ezagutu dutenak, oraindik ere euren bizitza berrosatzen, berrera ikitzen segitzen duten norbanako eta familiak direla, iruditzen zait oso ekitaldi hunkigarria badela, aintzat hartzekoa, eta aipatu dute, berandu datorra kaso, baina bide osoa egin nahi dute, ezta. Eta memoria historiko horren barruan ere esandakoa, ez da? Nora Cortiñas, norita bota duzu, Jon, Madres de Plaza de Mayoko fundatzaileetako bat hildala. Justo, egia, aurre eta ore berari, eta hainbat emakumeri borrokan ibili direnak, eta besteak beste ere oraintxe dokumental bat eginda, eta Leixter ikusteko aukera izango dugu, izan ere Zornotzako espetxea, emakumeentzako espetxea, zenbat espetxea dauden, zenbat hitz egin den espetxe askotaz, eta gutxiago beti emakumeen espetxetaz, ez da Zornokatzakoa kasu, asko ze gutxiago, baina hori herriak hartu du ere, eta aurrera bota du, garrantzitsu da memoria historikoa. Espetxe horretan asko sufritu genuen. Eta emakume asko hil egin ziren. Mujer muy peligrosa. Hau izan zen beren dignidadien presioa, ez da. Egin behar zirela menderatu
otxandu, erregimenaren aldeko pertsona egin. Amorebieta, presión, donde encierran las mujeres. Asko ez da esan Amorebietan tabu bezala. Ez da hitz egin horretaz. Emakumen historia izan zelako. Eta emakumen historiak inoiz ez dira garrantzitsuak izan. Que va. Mientras estudiábamos la fosa, aparece la foto del patio de la cárcel de Amorebieta, donde había al menos 20 mujeres de tembleque, y la conexión entre ambos está muy clara. Umeak zeuzkaten amek, beldur gehiago zeukaten. Y nos llevaba porque le dábamos seguridad. Toda su vida la pasó con miedo. Logikoena da hemen hilerri honetan egotea. Esnatu eta hilerri hortan. Si supierais que yo con 18 meses estaba ahí. Disfrutar de esto, que es una maravilla, que sea un colegio de niños y que lo lleváis muy grabado en el corazón. Pelikulak egin behar dira, dokumentalak. Leku batetik ezpada bestetik, jendearen gana iristeko. Ikusezinak dokumentala irriketan ikusteko, izugarrizko itxura ona eta leno Ales Aginagaldek esan duen bezala, ez da? Ze pena, zema sortzaile ditugun eta ze diru gutxi olako ekoizpen bikainak egiteko, beraz, bueno, entzun berdunak, entzun dezala, diru gehiago behar da, horrelako gauzak egiteko, memoria historikoa zitzieteko eta euskara sustatzeko nola ez. Eta Maialen zu Zornotzarra zara, beraz gertutik, oso gertutik bizi izan duzu, herriak nola sortu den hau, nola memoria historiko horren lanketa, nola ez dan ahaztu herrian gertatutakoa, ez da? Bai, oraindik ez dut ikusi dokumentala, duela 2 aste estreinatu zen herrian eta jentea oso emozionatuta honekin. Gainera egia da, hezkuntzatik edo, ez dela egon inoiz ofizialki memoria transmisio ariketa bat kartzela honi dagokionez, ez? Eta honen berri izan dugunok izendala gehiago eremu pribatuan edo etxean kontatu digutelako. Eta, nik adibidez, nire mama jaio berritan zela kartzelan egon zen, nire birra mamak eskutatu zuelako etxean miliziano bat, eta espetxeratu zuten, eta horregaiti dakit, baina ez dut ikastetxetatik, udaleko ez dut beste iturririk izan, ez? Orduan hemen nabarmendu nahiko nuke batetik, hezkuntza propioa hitz egiten dugunean, ze garrantzitsua den, geografikoki propioa ari garenean lurraldea bera, ez? Badakite Lorcaren poema bat denboran kokatzen eta zergaitik hil zen eta ze historia amoroso izan zituen, eta ez dakit nire herrian emakumezkoen kartzela bat izan zela, ez baldin bada nire amaman egon, ez? Eta bestetik uste dut generoaren aldagaia ere badera aldagai garrantzitsu bat, segurazki emakume kartzela izateak eragin duelako memorioan lausotu izana, ez? Eta gero, eskertzekoa da ikusentzunezko formatuan ematea transmisioarik eta hau, uste dut belaunaldi berriontzat, ez daukagula interesik, baizik eta asmatu behar da belaunaldi berriekin nola konektatu. Eta uste dut ikusentzunezkoetan inbertsioak egitea eta horre bai jokatzen dela errelatoaren bataila bat, eta eskuina zaritu garela, eskuinak hori oso identifikatuta dauka, patria eta bestelako ikusentzunezkoekin ikusi izan dugun bezala errelatoaren bataila horretarako, eta uste dut halako ikusentzunezkoak beharrezkoa direla, beraz, ongietorriak eta izan daitela alfombra bat, geroz eta ikusentzunezko gehiago etortzeko. Jon, egia da, Maialenek esan duen bezala, ze garrantzitsua da, eta herritik, ez da? Azken finean, askotan herrian bertan ere, askotan komentatu dugu hemen, ez da? Beti isilera joera beldurrangatik, akaso aztearen bidetik, akaso mineekin, akaso zenbat gauza jorratu diran horre Euskal Herrian, asko eta asko, bide bazterrean geratu direnak, eta tamalez geratuko direnak, zentzu guztietan. Ba, eta batzen zenun meran errelatoren bataia, ideala litzateke errelatoen alako polifonia bat sortzea inbeste ikusentzunezkoekin, ez? Arazoa da, batzuek dauzkatenean izugarrizko baliabide material eta ekonomikoak, eta beste batzuk sortzen direnean herri ekimenetik normalean baliabide askoz mugatuekin, ez? Horrela oso zaila da historia oso bat kontatzea, edo memoria oso bat egitea, eta bai batzen zenun, baina 36ko gerraren historia gauza bat da, baina
hor aipatzen ziren hainbat elementu, ikusten indarkeria sexualarekin ere harremana zutelak, argazkietan ikusten zen, hile mozketak eta trailerren ere aipatzen zen, emakume onak esteko nola, bueno, ze lanbide erakusten zitzaizkien, eta alakoak, eta nik uste horiek, bueno, gerra memoria zarago, uste memoria feminista bat egiteko garaian dokumentu oso baliagarria dira. Bejon diela, ikusezinak dokumentala, ikusi. Nik ere ikusteko daukat, Maialenek bezala, baino badakigu merezi duela. Beraz, ikusiko dugu, eta amaierara iristeko garaia iritsi zegu gustora. Lehen esan dugun bezala, zenbat gai, mai gainen oraindik, zenbat gai hitz egiteko, asteak izugarri pila ematen digulako, generalean batzuk hitz egin nahi ez genituzkenak, baina hitz egin gai, Jon, Maialen, mila esker gurean izateagatik. Berriz, urrungo batean etortzen zeratenean biok akaso berdez. Biak berdez, ez da ekina? Ez du zetaki buruz galdetuko. Hombre, klaro, baina lehenengo agurtu egin nahi nitun, baina badakidalako batzuk fan amorratuak. Zetak badakizue Iruñan, urtarrilaren batean, dagoeneko, sarreraia salgai jarriko dira, jendea zoratzen, dena bukatuta, Anarik lehengo gunean jarri zuen sare sozialetan, nik ere horeretan jotzen dut. Asteburu honetan, 800 sarrera ditut. Ez zoratu denak erosten, iritsiko dira. Anari muxutxo bat eta arrazoi guztia, esperozuk ere betetzea horeretako aretoa. Zetak, bazoazte? Bai, joate Neri galdetu idazu, lehenago erakutsi idazu zertxo, zer da zetaken, ni galduta nago. Ez hori da kontzertu soil bat, ez? Zer da, mitomania ez, mitoaroa. Mitoaroa. Erakutsi guzu zer, bai. Mitoaroa, bueno, erakutsi zer, ekine beti nahi duzu zer gehiago, ez zetak. Zetak kontrola. Eta ikusten duzu hemen ari ginen esaten, baino, tipo hau, marrazo bada, osea, getaian azaldu zen 4 metroko marrazo hori, baino, are handiagoa egiten duen dena da, esateztula, ikusten ari ginen bideoa eta esaten ari ginen, ikeragarria izango da, ez da, Jon? Itxura osoak, reparazek egiten duen oro bihurtzen du izugarrizko produktu, ez? Hemen noiz aite patu izan dugu ere, Erren Martikoren dantzan jarri zuela, eta horrekin nahiko meritu daukan. Nik ez dakit, ez dut uste, ez dut inspektatiba altuak joateko bezalakoak, nahiko nuke, egia esan, kriston inventoa iruditzen zaite zetak, baina uste dut sarrera beste batzuetan zaizkizuela. Argi dago, Erramun Martikorena dantzan jarri bat zuen, Euskal Herri guztia dantzan jarri dezake, orain bai, beste behin, Maialen Jon, placer infinitua, urrungan berdez. Ekine, I love you. Sarreren kontua nola joango da? Zer da, marmotaren eguna berbiziko dugu? Ikusi dut berria lagunak, naizeko arpidetzak, ene bada. Ferminen festa berdina ez dugu izango, ez da? Ez dugu izango. Ziur. Ez dugu izango. Berriro gogorarazteko nik Ferminena lortu nuela. Beno, en fin. Hor uzten dut, gorroto banazue, lasai. Esan diate batzuk salmentak eta jarri dituztela 1.500 eurotan. Ez erosi hori, favorez. Erosi hori. Ez gaitezen joko horretan sartu zeia hori terriblea da. En fin, agur kuadrilla, ja bai, badizu eta azkena. Eta zuei, esan datorren astean hemen izango dituzuela beste 1000 gai, beste 1000 kontu. Eta bukatzeko noski, zetak. Aupa reparaz, aupa zuek.